Kaixo, bideo honetan azalduko dugu zelan adierazten diren grafikoan inekuazio linealak, eta horretarako adibide batzuk aukeratu ditugu. Lehenengo adibidean ikusten dugun bezala, adierazi behar dugu grafikoki x txikiago edo berdin bost. Orduan horretarako, argi izan behar dugu gauza bat, eta da inekuazio bat grafikoki adierazten dugunean, adieraziko duguna izango dela eremu bat, bale? Inekuazio lineal baten adierazpen grafiko bat izango da eremu bat, azalera daukan eremu bat. Orduan, eremu hau margosteko, lehenengo eta behin adierazi behar dut edo kokatuta izan behar dut non dagoen x berdin bost. X berdin bost izango litzateke, zuzen hau, momentu bat, hau izango litzateke x berdin bost. Zuzen honetan, dauden puntu guztietan xen balioa dalako bost. Baina, esan dugun bezala, inekuazio hau adierazi behar dugu grafikoan, eta inekuazio honek hartzen ditu x bost edo bost baino txikiagoak diren puntu guztiak. Orduan, ez dugu bakarrik margostu behar zuzen hau, baita ere, zuzen honen eskerraldean dauden puntu guzti hauek. Zergaitik, puntu guzti hauetan betetzen dalako x bost edo bost baino txikiagoa izatea. Eta hori adieraziko dugu gezi batzuen bidez. Horrela, adierazten ari gara, hartzen dugun eremua dela, zuzen honetatik eskerreruntz dagoen eremu osoa. Eta baita ere, gure badugu, marraztu dezakegu eremu guzti hori. Orain, margostuko dugu beste inekuazio hau. Inekuazio honetan adierazten dena da, i izan behar duela -b edo -b baino handiagoa. Barduan, lehenengo eta behin kokatu behar dugu i berdin -b. I berdin -b, egongo litzateke, hemen, gutxi gora bera. Orduan, i berdin -b hemen dago, baina nik marraztu behar ditut i -b edo -b baino handiagoak direzen puntuak. Eta hori non betetzen da? Zuzen honetatik gora, ez da? Nik hemendik dauden puntuak hartzen baditut, puntu guzti hauetan betetzen da i -b edo -b baino handiagoa izatea. Orduan, adieraziko dugu gezien bidez, margosten ari garen edo hautatzen dugun eremua dela, zuzen honetatik gora dagoen eremua. Eta konprobaketa hori egingo dugu. Imaginatu nik hartzen dudala hemen puntu bat. Puntu honen koordenadak dira -3, b. Beraz, hau da -3b puntua. Puntu honetan, iren balioa izango litzateke b. Hau da, -b baino handiagoa. Ikusten dozu ezelan, hemen digoitik dagozan puntu guztietan inekuazio betetzen den, orduan horrela adierazten dugu edo baita ere, margostu dezakegu. Bagoaz hurrengo diapositiban beste adibide batzuekaz. Inekuazio honetan bi aldagaiak agertzen dira. Orduan, baina oso erraza da, Egingo dugu lehenengo, hemen daukaguna. Orduan, kasu honetan dekoguna da x gehi bosti handiago edo berdin 10. Orduan, lehenengo marraztu beharko dut x gehi bosti berdin 10 zuzena. Lehen egin dugun bezala. Orduan, zuzen horri margosteko behar dut balio taula bat. Beraz, balio taula bat egingo dut. Eta, bi punturekin nahikoa izango dut zuzen hori margosteko. Orduan, x-eri 0 balio ematen badeutzat, iren balioa izango da 2, eta adibidez x-en balioa bost bada beste puntu bat. Edo zein hartu dezakezu, bi puntu hauek hartuko ditut, 0 eta bost. X bost bada, i izango litzateke, bost hori beste aldera pasatzen da, 10ken bost bost, zati bost bat. Baditut orduan bi puntu nire zuzena margosteko. 0 bi puntua, hau da, hemen daukaguna, eta ebaketa puntua danez, adieraziko dut, eta bost bat puntua. Orduan, bi puntu hauek batzen baditut, ia ondo egiten dodan, hemen daukat nire zuzena. Hemen ikusten duzuen bezala ebaketa puntu bat daukat, 10, 0 ebaketa puntua. Orduan, badaukat bilatzen ari nazen eremuaren muga, edo limitea bezala. Baina orain jakin behar dut inekuazio hau, zuzen honetatik gora dagoen eremuari buruz hitz egiten ari dan, edo zuzen honetatik bera dagoen eremuari buruz hitz egiten dagoen. Orduan, horretarako egingo dudana izango da, alde batean edo bestean dagoen puntu bat hartu, edozein.
Niretzako beti erresena izaten da 0,0 puntua. Bai, egin behar dodana da, konfirmatu edo konprobatu hartzen dodan puntua inekuazio hau betetzen duen. Betetzen duela, orduan alde horretan dauden puntuak izango dira bilatzen ari nazen eremua. Bestela, beste aldea. Begira, oso erresa. 0,0 puntu hartuko dut, bai? Orduan ordezkatuko dut 0,0 puntua inekuazioan. Orduan, 0,0 puntua ordezkatuko dut inekuazioan. Beraz, x dagoen tokian 0 jarriko dut eta y dagoen tokian 0. Geratuko litzaidake 0 gehi, 5 bider 0 handiago edo berdin 10. Orduan, 0 gehi 0, 0 handiago edo berdin 10, ez. Ez da betetzen. Horrek zer esan gure dau? Hartu dut, zuzen honen azpitik dagoen puntu bat, eta ikusi dut, ez dala betetzen. Horrek esan gure dau, puntu guzti hauek, azpitik dauden puntu guzti hauek ez direla beteko. Beraz, betetzen dit, inekuazio betetzen da besan puntuak, hemen goian daude. Orduan, hautatu edo marrastuko dodan eremua, izango da goikoa. X gehi 5 y handiago edo berdin 10. Bale? Gezien bidez adierazi dezakegu edo bestela ere margostu dezakegu nahi dugun kolorearekin. Bale, orduan, inekuazio honen eremua izango litzateke hemen goian dagoen hau. Bale, bagoaz beste inekuazio hau marrastera, bai? Orduan, lehenengo ikusi behar dugu, zein izango litzateken eremuaren zuzena, ez? Limitea edo muga hori. Orduan horretarako marrastu behar dugu zuzena. X gehi bi berdin 16. Ingo dugu balio taula bat, hartuko ditugu bi balio edo zein, adibidez x 0 bada, y izan behar du 8. Eta x 8 bada, y ematen du 4. Orduan, 0 beste kolore batekin egingo dut, desberdintzeko. 0,8 puntua izango litzateke hau, 0,8, eta 8 lau, biru lau, hemen egongo litzateke. Bi puntu hauek lotuko ditut, eta badaukat nire zuzena. Orain konprobatu behar dut, inekuazio honen eremua izango dan zuzen honen gainean dagoen eremua, edo zuzen honen azpian dagoen eremua. Horretarako zer egingo dut? Konprobazioa egingo dut puntu batekin. Hartzen dut goitik edo betik dagoen puntu bat, edo zein. Eta konprobatzen dut inekuazioan. Kasu honetan ere hartuko dut 0,0 puntua, azpitik dagoen puntu bat. Eta konprobatuko dut. Izan ziteken, edo zein puntu, ez da beti 0,0 izan behar, baina bai egia da errezena dala, konprobazioak egiteko. Orduan, ordezkatzen dut inekuazioan, eta orduan izango litzateke 0 gehi bi bider 0, txikiago edo berdin 16. Kasu honetan bai ikusten dozu inekuazioa bete egiten dala, ez da? 0 gehi bi 0, 0. Txikiago edo berdin 16, bai. Orduan, horrek esan gure dau, azpitik dauden puntuak betetzen direla. Azpitik dagoen puntu bat konprobatu badot inekuazioan eta ikusten badot ematen duela, ondo ematen duela, horrek esan gure dau azpitik dauden puntu guztiak emango dutela. Beraz, marrostu behar dodan eremua kasu honetan izango da zuzenaren azpitik dagoen eremua. Eta, geziekaz adierazi daiket edo bestela ere, marrastu dezaket. Kasu honetan, bi inekuazioak marrastu ditut grafiko berdinen, eta orduan txapuz hau geratzen zaigu, baina bakoitza bere grafikoan egiten badugu, askoz ere argiagoa geratzen.